Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.
Oso ongi. La sai, il tiempo está bien. Venga. Oye, venga, seguios. Izan dezate. Eskerrik asko, eta txalo bero handi bat. Aurren arten, lehendabizi haietu dena, oinaz, Mari Ezkurrena. Txalo bero bat. Apa. Iepa oinaz, apa. Ya está, hartu da bere lekua, oso ongi. Oinatzeri oain emango ditena eta irabaziduna da trofeoa eta irrisarriko sarrera bat.
Apa! Oinatzen ondoren, etorri dena, Ander Etxegarai. Apa, Ander! Apa, Ander! Txalo bero bat. Eta Anderrek ere irabaziduna. Medaia eta irrisarriko sarrera bat. Gozatu! Eta hirugarrena, Oinatz eta Anderren ondon, Amets Madariaga. Apa, Amets! Txalo bero bat. Ametsek ere, medaia eta irrisarriko sarrera bat. Apa! Oso ongi! Zorionak! Apa! Toain poliki, lehenbiziko aietu dena helmugara, Oier Erkizia. Txalo bero bat oneride, zorionak, Oier! Oierrek ere, trofeoa eta irrisarriko sarrera bat. Zorionak! Oierren ondotik, bigarren lasterka sartu ziuna helmugan, Iban Bakedano. Txalo bero bat. Zorionak, Iban! Hemen txedu Iban, bigarren postun, medaia eta irrisarriko sarrera bat baitaren. Zorionak, Iban! Eta hirugarrenak, Oier eta Ibanen ondoren, Maialen Arenas. Zorionak, Maialen! Apa! Apa! Eta Maialenek ere, medaia eta irrisarriko sarrera bat. Txalo handi bat! Apa! Zorionak! Eta ondoren, 12 urteko kategorian. Lehendabizikoa helmugara aietzen ikusten dut hor, Xuban Taberna. Apa, zorionak! Trofeoa eta irrisarriko sarrera. Xubanen atzetik, lasterka sartu ziu Oier Erkizia. Ez. Barkait, hemen jaio txiki bat izan da. A ber, biharrena, batez ere, 12 urteko kialako, iruzian talde hontan, orduan. Ondoren, sartu da, Ekai Madariaga. Apa, Ekai! Ekaiek ere, medaia eta irrisarriko sarrera bat. Please welcome to Simon Tonight as a tribute to the British
Vale. Eta hirugarrena, 10-12 urteko edadetan sartzen delako, Naiara Etxebeste. Txalo bero bat, zorionak. Txalo bero bat. Eta hemen DJ-a musika patzen nahi den bitarten, poliki hasiko ga. Bueno, eta guain, zozketakin hasiko ga. A ber, lehendabiziko, kamisetak. Kamisetan, saridunak, zozketan izan du dira. Iker Altzuri, Katxalin Peñalbe, eta Eneko Etxebeste. Txalo bero bat, goti honera. Apa, Iker Altzuri hemen du, Katxalin ere bai, eta Eneko. Txalo bero bat denari, zorionak. Apa. Oain, bixeran saridunak esango du. Aritz Iparragirre, Saioa Etxegarai, eta Mia Iparragirre. Txalo bero bat, zorionak. Oso ongi. Txalo bero bat. Oso ongi. Oso ongi, eskerrik asko. Bueno, hemen batu, zozketako Arantza ezagutzen jokua. Arantza ezagutzen jokun zozketan sariduna. Bai. Arantza ezagutzen jokun saridunak Larraitz Almandoz, Eneko Zulaika eta Enea Erkizia. Zorionak, goti honera. Apa, txalo bero bat. Txalo bero bat. Zozketan saria, Irrisarriko sarrerak izango du. 3 izango du. Bueno, jasotzen dutenak sarrera hau, Ioritz Iguzkiagirre, Amaia Michelena eta Laitz Ibarra. Txalo bero bat, goti honera. Txalo bero bat, hala, gozatzeko. Eta gaur ere hemen izan dutu
3 urte bitarteko umetxo baitare plazan lasterka. Neiko meritokin, ordun, oieri, gero, saritxo bat izango da, hurbiltzen zate pixkot mailara edo kiosko aldera, eta horieri banatuko ditegu karamelo batzuk. Eskerrik asko denari, tortzeagatikan. Zaitez balkutik momentutxo batez Lekuan alakunen artean Iraiguzu denoi zuzen begitara Azalpen ugari zordizkiruzutan Esaiguzu izkuntza hau ez dela geurea Baltxu bat izan dugula maite. Haze argazki dotore atetzen nahiko zatenak. Txalo bero-bero bat denari. Bueno, eskerrik asko.
Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.